Ikasturte honetan ere, Bizkaiko elikagaien bankuari laguntzeko ikastolako etapa guztietan elikagaien bilketa egin dugu. Ekimen hau ikastolako 2030 agenda planan txertatu da dugu, garapen jasangarrirako bigarren helburuan, goserik ez izatea. Eta malnutrizioan bizi diren pertsonei, batez ere gure ingurukoei, gure esku dauden baliabideekin laguntzeko egiten dugu. Pasta, bikain, makarroia edo eskaberia. Vale, jaikontxo, jarriari narro bat, venga. Hasiko gara. Era honetako ekimenen bitartez ikasleok pertsona libre, erantzule, kompetente, tolerante eta solidariak izaten ikasten dugu, eta geure inguru eta munduaren hobekuntzan parte hartzen dugu. Julen, bat. Ángela, bat. Elikagaien bilketa 2021ko azaroaren 10ean, 11ean eta 12ean egin dugu, eta lortutako elikagaiak Bizkaiko elikagaien bankuari eman dizkiogu. Eurek gure herrialdean txirotasunean eta malnutrizio egoeran bizi direnen artean banatzeko. Garapen jasangarrirako helburuak landuz, gure inguru eta munduaren hobekuntzan parte hartzen dugu.